emakume bat eraila izan da Euskal Herrian. Aintzane Pujanaren hilketaren berri urtarrilaren lehen egunetan izan genuen, baina urtarrilaren 13 arte ez dira bere hiltzaileak atxilotuak izan. Euskal Herriko mugimendu feministatik beste behin salatu nahi dugu biolentzia matxistaren pandemiak mendeak daramatzala gure mundu honetan. Inor ez da arduratzen berataz, baina gizartearen erdiari eragiten digu zuzenean. Eta ozen salatuko dugu ez gaudela prest gaitz hau gehiago jasateko. Feminismoa da daukagun antidoto bakarra eta gizarte guztian zabaltzen saiatuko gara. Bizi dugun osasun krisi honetan, biltzeko eta harremantzeko inoiz baino oztopo gehiago ditugu. Hala ere, mugimendu feministatik badakigu zaintza sareak ezinbestekoak direla indarkeria sexistari aurre egiteko. Modu berriak bilatu behar izan ditugu harremanak zaintzeko, baina inoiz ez dugu indarkeriaren aurka borroka egiteko indarra galdu. Aurten ere, ozen esango dugu naskatuta gaudela erasotuak eta eraiak izateaz. Indarkeria sexistari aurre egiteko lehen mailako arazo politikotzat hartua izan dadin eskatzen dugu. Egungo jarrera konplizeak alboratu eta bizigaren jendarte antolaketa sexistari aurre egiteko benetako neurriak behingoz har daitezela exigitzen dugu. Honekin batera, autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Gure bizitzak direlako jokoan daudenak, eta bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugulako. Feministok erantzuteko prest gaude. Martxan jarraituko dugu. Elkarrekin borrokan denak aske izan arte. Erailketa matxistarik ez, Aintzane gogoan.